ensaladia, txuleratxuak eta postrerako flana. Hauxe, gaurko afariko menua. Gatzagarrak mozortuta maixaren bueltan, berba egiten, kantuan, parrandan, eurekin batu gara, eurekin jazarri gara maixan eta hauxe kontau dozkue. Ez da mozorro eguna, etorri gara Gatzagako afaira eta gauza Amaiakin. Amaia, zure urte betetzia da? Askona, niria eta beste askona ikusi. Hemen beste bat, eta hor beste bat. Gaur askon eguna. Amaiak esan duzku oso gaizkitzen dauela, berbetxakola gustatzen, baina gaur kasotxo ingozazu, ez da purtxo bat. Bueno, ederto pasau du goina arte eta hoxe, hemen txegaz. Baina zu Gatzakoa zala? Ez, atxabaltakoa. Eta zeiten dago atxabaltar batek Gatzan? Atxabalta etorri gare kantu poteokuok, bapurua kantuan eitera eta ondo pasetan. Bai. Eta oine faltzera? Eta oine herria faixan, gustora. Ensaladia, txuletiak. Bai. Itxura hona dako, Ez da faitxarra, ez da? Eta itxura ederra gainea. Gozia beba dauko, oseak... Eta gainea betaurreko horrekin ikusi duzu txuletak, baina hola dotore. Ondo ikusten di honekin, fenomeno. Eguna luzia izango da gero? Gaba igual, bai. Ikusiko moria badauko eta ondo pasetako gua be bai, oseak... Eskerrik asko ratu txarroneatik, ondo pasau. Eskerrik asko zuei. Atxabaldako lagun bat opau du eta hau Gasteiztarra da, baina Gatzagan bizi da. Gabon? Gabon. Honegin? Mila esker. Zuk ensaladia eta okelia dana batera jaten duzu? Ez, baina oain txekarri da beharagia eta berotu, bero dauela, aprobetxo egin bera jateko. Zer moz doi eguna? Ondo. Eta jaixak? Ederki, gustora, bai. Afaixa gozua dau? Bai, oso. Eta nadala, ez zaitut ikusten inungo komplemento barik. Hemen jente dana dau, zintak, diademak, ze pasau da? Afaldukot eta gero jaian sartuko naiz. Bai. Gaba luzia izango da? Ez dut uste. Bueno. Sobre la marcha? Aldu nahi ingo eta dantxa pixkat eta etxera. Bai. Ez da normalena, baina kadistar bat topatu dugu hemen, Txiklanakoa, Gabon. Buenas noches. Kaixo, buenas noches, Gabon. Gabon. Zer egiten du kadistar batek Gatzagan? Pues mira, las cosas de la vida. Aquí vivo y he venido... Bizitzaren legea. Hemen bizi naiz, herriak gustatzen zait, herritarra, gastronomia, natura, nire mutilak hemen egiten du lan eta nik telelana egiten dut. Trabajaba aquí y yo teletrabajo, o sea que contento. Aquí y... Zer moduz doaz jaiak? Buah, super organizado. Oso ondo antolatutakoa eta ekintza ezberdinekin. Aquí que un festival de 10.000 personas parece esto. Urrengo urtean jaietara baldin bagatoz, euskaraz hitz egin ahalko dugu zurekin? Seguru baietz, urrian hasiko naiz AEkan. Nire aldetik indarra jarriko dut eta herritarren laguntzarekin akaso Gabonetarako kantaren bat ikasiko dut. Guk mikroa ipiniko dizugu eta zuk euskaraz egin berba gurekin. Oso ondo. Eskerrik asko. Zuri. Momentuz ez dugu mutiko Gatzagarri topau. Zu atxabaltarraza da. Bai. Eta zetatik etorri zara Gatzagara faltzela? Zien jaixak eta lagun honek gonbidatu duz bedetxeta loitzen. Osea, gaur hemen inbiozulo? Bai, gau pasa. Benga ja, gau pasa kalian, ala etxian, ala nun? Etxian eta kalien. Inbiozulo, zure lagunen etxian. Hau bai da Gatzagarra, Eta zein biozue gau pasa horretan? Jolastu. Kontua da lo ezikia, ez da? Bai. Bale, eta oin esan, zer? Eta
zela lortu bihagu ez itxalo, erandot bi basoko Coca-Cola naino. Oso ondo. Bai, Coca-Cola eta kafia, kafeina dakot horrekin, eta zu, zein biozu lo ez hartzeko? Iguala. Oso ondo, orduan, gau pasatzen baldin baduzue, Bixarko apar festara eta etzai helduko, edo bai? Igual. Oso ondo, oso ondo. Ba, ikusten duzue, gau pasero gazte-gaztiak gatzagan. Ba, ondo pasau, Gu bixo gehi horre bixak. Eta ni nazukazura nahi. Eta bera, dala bere arrebia. Orduan, zure etxian gaur, egongo da, fiesta, jai, potentia. Bueno. Eta gurasoak zein bidaue? Aitatxogo ez dauze bilan, eta amatxo, lo. Ba, jaixak gaur jarraitu bidau, unen etxian, Bueno, ba, lehenko gau pasero kuadrillat, imi daulo, enaran etxian. Enara, zupe gau pasen biozu? Ez. Zulotara orduan. Bai, bueno. Eta honek ginen baldin badago zarata undixa eta hola, jarreko zaitu belo egiten? Esan gotxet diziltzeko daia. Oso ondo zen mozko dago kelia goxua? Bai. Eta zen moz deiaz gatako jaixak? Ondo. Atzoko afaixan ostian ikusten duzue, gatzagarrek ez dago bixamonarik. Bero iten daue, ni bentsat abanikoekin etorri naiz. Herrikirol saioa ikustera, Mugertza, Txikia eta Pablo Azpiazu, hemen erakustaldixa egiten. Kanpoko eraginezko sitako bidean, errenkan nabil zalantzaz nora ezean. Noizko geratu ziren nire ametsak, bestek esango dutenaren esperoa. Behin da berriz, hausatuta ezinik, lotxatuta osorik, ez dut jarraitzen aurrera, margoturik, beldurrezko munduan, sentitu naiz bizitza osoan. Oraingo honetan nire jolasa da, eta nire esku araua, azken bizitzea erabakia da, atzo gaur eta bihar. Angeratu dira oztopo guztiak, kaiola erraldoietan, atera irriak, atera gogoak, bizi gaitezen muga-mugan. Gaurko saioko protagonistetako bat, ezautzen dozu, ezta? Aurreko megurian egondakoa data. Pablo, azkeneko erronka salik ipinitxakoa, baina bete dozu. Bai, politxa izaten da. Gustat gata asko boliak inbukatzea, normalian boliak initzen dugu, baina erronka txiki horien plan de haber 40 segundo baino lehenautan amarra elzada jasotzea bola euneko boliakin, lortu hot, así que posik, bai. Bueno, aseatik jarri dau garbi espigerrak, hori dala zure bolari gustokuena. Bai, egisa esan bai. Da bola bat dala oso esplosiboa, orduan gimnasioan asko ibilitzan honez, pues itxegatan nahiko errez ataratzeko. Baga zailtasun batzuk beste harri batzukin, baina bai, bolia da geixen gustatzen bolia, oza, arrixa. Eta ikusten dituzunean eskolarixak onduan, zotzu tentatzen lango gorra da bebaita eskolarixena, Bai, ustot hori dela konversazio bat aukitzen duguna sarri eskolarixak eta jasotzaien artean. Eta bai, gogua ematen dugu ez, osea, kanpotik ikusitza ikusten da oso politxa, baina nik uste du bai, azkenean gauza batean ondo ibiltzeko horri sarri eman behatzula. Eta ni ondio karrixakin be gauza batzutan kilikolona honez, momentuan aixo karrixakin ondo enfokatzia, eta mendik urte batzutara zieso aizkoria probatzia. Euki duzu aizkora bat eskutan eta gogua astintzeko egurrian? Ba ez, egisa esan ez. Osa, ni izatez naparra naiz, eta herri txiki batian bizi naiz, eta beti egin dugu egurra mendizan, baina motoserriakin. Aizkoria erabiltekin hau. Olako erakustaldixak zueri emuten dutzue bizitzia eta herri txikinei be bai. Bai, a ber, gure intentzioa azkenean da gu kirola itxia, eta jendia laguntzia be bai, ez? Lagundu eta erakustaldi poli batin da ambientia sortzea. Azkenean emozioekin biziga, así que bai. Eta adrenalina puntu batekin be bai. Bai, bai, eta bero honekin artean geixau. Adrenalina 100%. Eskerrik asko zorionak erronkiatik. Eskerrik asko zuei, mila esker. Nire esku arauak, azken bizitzea erabakia da, atzo gaur eta bihar. Zelako domeka pasagona, ez da hemen harri jasotzaileak ikusten? Domeka pasagona, ez da? Bai, bero larrei, baina, bueno, bai, ametxe, apur bat keizpe apur bat hartuta,
Zale ikusten dituzu honeik, ondo? Indartxu fuerte? Jo, oso. Inarra eukibida hori itxeko, Inarra eta sasoia. Zu izango zinean kapaz? Ez, bueno. Eta arrixekin ibili dana? Gora eta bera? Barrez, pentsaukate arrisa saia, ez? Saia igoteko. Formia ero. Oin borobiakin imi dago, eta borobiakin antza makina bada. Aha, musiko bau, artista batzu dit, Zela doiaz, jaixak? Jaixak zela doiaz? Elegante. Bai, oso ondo. Jaixak oso jatorrak, ambiente oso ona. Herrikoia, oso herrikoia. Disfrutatu nahikoa? Bai, gazi egixau. Gu batzuetan bakitzu, sukaldien da, etxien da, baina bai. Holan be disfruta bitzen da. Egisa dena da, ekintzak egon dia adindanetarako, Bai, oso ondo, bai. Eta gaztie, bueno, pasau da bie, pipa. Oso ondo. Bagoina hau ikusi eta gero marianito bat edo mosto bat edo piki mate freskaiteko barrutik, ezta? Claro, netik, Pascal horretik. Disfruta eta ondo bukatu. Harto, eskerrik asko. Badazpadak eizpian, kriston beru egiten da, baina hemen bi gatzagar herrikirolak ikusten egunon. Egunon. Neri beti pentsauxeat, ogibide oso gogorra. Neotako bai, horre, zuk esan duen moduan oso gogorra, eta beru honegaz, hau, kriston zaila da, itxia, Hemen itxen dauen lana, eguraldi honegaz, oso zaila. Eta hori bi txapeldun handi diala, Bai. Azpeitxiko txapeldune, txapela daukena, aurten irabaziako txapela, eta bestia daukela txapela beha aurtengoa, baina modalidadia, duatlone modalidadean, korrikan da izkorakin ibiltzen ditzukenak, eta kriston lehia da, oso parekatuta da bitz, bata bestiakin, eta bueno, espektakulo politxea bitzen muten. Oso jantzita ikuste zaituet, Gustoko dozue, dituzu herrikirolak? Bai, pilo bat gustajatu. Olako deportiak eta pilo bat, guk egurre itxeitu hau egunian zier eta urtien zier guk erabiltzeko aizkori eta oso politxeo, olako deporti ikusti oso politxea. Entzun dotzagu izlarixari egurrak diferentiak diala, sosketia inago bakoitzak bat edo besti aukeratzeko, horregonek ez da gakua, lehenago edo berando bukatzeko? Hori da, aukeratzea ona, igual eukiko dauen nuduek ero horre gauzak, eta bueno, hori ukitzen dau bere asuntue, segun ze asertau inbida egurregaz be bai. Egur barruen oso zaila ikusten da, zuk kanpotik ikusten dikezu egurren, baina barruen ez dakitzu dauken korapioren bat, ez dauken, eta hor dau txampa, horreitxik soskatu itxen dire, ze egurra hartu, zaitxik, bueno, horbe izelika putxoa suertia aukitxie, egur motela aukitxie, aizkora sartzen da, errexagoa sartzen da. Eta zer, esaten dozue, Pablo Azpiazu itxen da bienaz, esan gura dut, arrixak, gora eta bera, eten barik, atzeden barik, makina bada. Makina, ez kriston espektakuloen, nik crossfit itxen dut, afizio moduan, ni afizio ganaz, eta izen da kriston espektakuloa, arrixi igotzie, 155 arrixi igotzie, igoaben moduen eta altza pilo bateaz, kriston meritu hemen 35 gradu egongo diek eguzkitzan, da kriston zailtxasuna eta oso politxa, espektakulo oso politxa. Bueno, jaixak bukatzi erdauz, zemu zandia, ja gaur azken txampan, tranquilasko, atzo afaixan egon zitzen? Ez, nik ez nintzen egon, afaitzen, baina, bueno, oso politxak izen diez, gustokuek. Bertako jentie erantzako oso gustokuek. Disfrutauta ja normaltasunerako bidian, ez da? Bai. Gaurku zehozer izango da, atzaldien iguelengo da zehozer musikiero, guetzako, azkeneko eguna oso politxe ziten da, baina dana, gustokuek izen diez. Bueno, lagatzen zaitue disfrutatzen eskerrik asko pareja. Segur. Freskurara etorri gara, bero iten dago, ezta? Bai. Eta apar festan, belauneraino aparrian sartuta, jolastera etorri gara. Bale? Venga, guazen jolastera!
Esango zazue zuen izenak? Martinenaz. Eta zu nola zara? Asi. Eta nongotarra zarie, gatzagakoak? Ni gatzaga. Zu gatzagakoa. Eta Axel? Baina oinez lotzatu, esan dozazu zariela Mondrauekoa, ezta? Baina gaur ez zara etorri mikrofonoan berbaikera, etorri zara? Aparretan jokatzera? Bai. Zer moz hor, hotza dago edo zelan? Ondo. Eta horrekuak, kendu dituzu? Bai. Sartuko zara nik ikusteko? Fango zara nik ikusteko? Eta oin bota bitza iman loreri, bota. Hola, bota. Bota, forte. Bota. Arraitz, apur bat onditxu da, lehengo gonbidatua baino, eta hau dabil, jota zu. Busti-bustitxa, zemoz, gozada bat, ez da? Bai. Zer jendu zue hor, aparra azpixan? Zer hileke? Espumiakin jolastu eta ondo pasau. Zemoz deiaz jaixak, Arraitz? Oso ondo. Bai. Bukatzen ja? Bai, gaur ja bukatu itxen die. Eta penatxu apur bat? Bai. Bueno, nik ikusiko zaituto inzela zaten zarien aparra azpira, bale? Bale. Fango zara? Bai. Venga, ba, segi. Bale. Landera eta zabaldu irudiak, eta maitasuna ezin da zabatu. Ez astu milak aizar berri piztu izan direla, Euskal Herriko zeru gainean. Egon ziur guztiak eramango ditugula, betirako gure bihotzean. Maili eta Aitor, galderatxo bat. Ondigan ez diaga, bonak, edurrotako panpinak ez zaiba izango, ez da? Ez. Zerrakotzu hor gainean, Aitor? Zaukazu. Hau zer da? Espuma. Espumia. Bai, espumia. Eta? Ondo gozada bada, espumiakin egotia? Bai. Sartuta, hemen buseau hileike espumiakin? Ez. Ze ba? Aguan sartzen eta begisak pika huitzen debe. Ah, bai? Eta horrez egin duzue, aguak itxi eta begisak itxi? Bai. Espumia tragaiten baldin bada, ez du laiten duzu orduan? Bai. Zuek gatzagakuak zai? Bergarakua, baina mendauko etxean. Ah, oso ondo! Osake, aprobetxa dituzue bergarako jaixak eta gatzagako jaixak? Bai. Eta bixar eskolara? Bai. Hobeto hemen, ez da? Bai. Bueno, erakutziko doztazue zela zartzen zaien dara barru-raino? Bega, segi! Dena ikusi nahi ez duen begirada bakarraz, ezin da margotu herri zar baten historia zaharra. Barkamena oroimena ez dira inorenak, denak joan baziren gogoratu ditzagun denak. Eta maitasuna ezin da zabatu, ez astu milak aizar berri piztu izan direla, Euskal Herriko zeru gainean. Egon ziur guztiak eramango ditugula, betirako gure bihotzean. Eguna itzaltzen doian einean baita gatzagako jaixak, baina herritarrek ondiokan badakoi, dantzarako gogua eta horretan dihar daue eurek euren dantzaldi batekin zer moduz moldatzen dira jira eta bira, ikusi eta gozatu.
arnasik hartzeko astirik ere ez dizugu ia eman, oraintxe Torletako Amaren santutegira iritsi berri. Bai, azkenian ailegatu gea. Bueno, lehenago gatzagan geratu gea, armosago dugu pixkat, eta oain, azken aldapa izan da pixkat, gogorra, baina, heldu gea. Duela 30 urte nolako festa izaten zen gaurko egunez? Ni goratzen naz, kriston festa. Otxandioko jende guztie, oinez etorten, eta etorten ginen honea, eta batzegoen hor labaderua, oin itxita dago, pena handia hartuet, itxita dagolako, eta etorten ginen... Lapurretan ari zaizkizu motxilatik, Bai, satu hartzen. Satu hartzen. Eta etorten ginen, bota ginda, eta gero beti alpargatakin. Orduan, usten genituen Otxandizoko guztizek labaderuan botak. Alpargatak hartu, ibiltzen ginen hemen Romenian, eta gero bukatzen zen egune, batzuk berriz etorten ziren Otxandizora kotxez, ero beste batzuk bueltatzen ginen oinez berriro. Eta horren, hartzen genituen botak berriro, eta hala, buelta. Nik gora hartzen ez, nire ama, poltsa bat, erosketako poltsa bat, errafi asko eta hartzen zituen hori tartera, ogize, ardoa nire aitarentzat eta hartu, eta horrekin 2 ordu tardi eskuz, onaino. Oraintxe iritsi berri, ala? Bai, ontxe etorriga, bai. Zenba denbora behar izan duzue onaino heltzeko? Guk urten du 9 eta 10 inguruen, da ontxe ere, lasai, bokadillo ejan birien, da denbora hartute etorriga. 3 ordu pasa, 3 ordu terdi bueltan hortaz. Bai, 3 ordu inguruen, bai. Gozatu egin duzue, ibilbideaz. Bai, por supuesto. Guk ibiltzen baga da disfrutetako. Hori argi. Olantxe izen bidea barrez. Baina helburua bazen ez da gaurko egunez Gatzagara heltzea, eta orain eguerdi arratsalde partia dituzue aurretik, Gatzagarrekin batera geratzen dena gozatzeko, ez da? Bai, oin Gatzagarrak gaz da, tragutxo batzuk hartu, da gero, bazkaiten, danok urtero bezala. Eta buelta nola? Buelta kotxez ingo. Bai, lehen egiten zan oinez, baina urtiek dela kotxez beti. Bazkaldu da, ez da emoten. Ez da emoten gogoik atzea oinez azteko, bueltan. Hemen ikusten dugu janari mordoxka gertatu duzuela, otxandioarrak datozenerako dena prest. Bai, tradizioa da, ongi etorri xa emotie otxandi xotarrei.
eta gaurko egunez, eta orduen, bueno, preparetan dugu pintxo batzuk, eta, bueno, mokadutxo bat ardauekin batera, ez, eta ara ez iruditzen dago, Bai, horixe, zer hobeto hori baino, herrira iritsi eta ondo sentitzeko. Hori da. Txandiotik etorrita, eta dagoeneko tripa beteta, ez da? Bokaio joan deu, lehenengo saldi hartu deu, gero bokaio joan deu, ardau honakin eta ondo. Horrela etorri leike? Bai. Hola, etortzen gara, gu lehenengo orduen etortzen gara, 8 urtean etxetik eta ona. Hori da, ez da, merezitako amaiketakoa izan ere zuk diozun moduan, 8 atera zarete etxetik, eguerdiko 12ak babiraia, eta Otxandiotik etorri zarete oinez. Bai, beti etortzen gara. Garai baten itzulire ingo ziren oinez, baina guk ja hemen bazkaltzen dugu, eta gero kotxe, atzok argen duen kotxie. Eta alderantziz, Gatzagarri egiten diazue beste egunen baten ongi etorririk zuenean? Gatzagarri beti iten zau, Gatzagarra badaukuz Otxandion bizitzen bebai, eta ondo esaten zau nahi. Bada hemen, oraindik argitzeke dugun galdera bat, nondik dator gaurko egunez Otxandiotik Gatzagarra etortzeko ohitura aldakizuzuk? Erantzun zuzenik ez daukat. Naure ere txile izen leikena, baina erantzun zuzena jakile ez da erreza. Bakarri dakit lehenauko ohitura badala gure zuen gandik, nik lehenauko persona nauziei baitu diot, nola haurek txikile zienien astotzaretan be inoiz etorri diela Gatza, ohitura hori hauren lehenaukoen gandik jasotakue, eta nire irudipena da hemen gauza baliotzue zerbait, lehenauko garaietan baliotzue zerbait bazan, Gatza zala. Gatza gurrien balioe zuen garai baten, da orduen balitekela Gatza izatie ona ekarriko bana jentie. Bueno, da gauza bat urtiek daramala, ez, eta egisa esatera ez dakit neu pentsat, ez dakit nundi datorren. Batzuk esaten daude, ez dakit Ama Virginia Erunauel nien frantzesak, Otxandixotarrak lagundu intzela, ez, Ama Virginia irrekuperetan zerien, eta ez dakit hori dan edo ez, baina gauzi edan nik betidanik ezautu dutela Otxandixotarrak gaurko gunien ona etorten ez, eta orduen. Ongi etorriak izaten die.